Adur, Oian eta Jokin orain daude Egartzelan, badaramatzate datorren astean hiru hilabete beteko dira. Eta nola dauden, ba fies hiru dira, eta horrek esan nahi du fitxeros de alta, berez ez dakite erderaz nola esaten den, baina horrek esan nahi du erregimen berezi bat jarraitzen dutela, ez dauzkatela normalean preso arruntak dauzkaten eskubideak beraiek ez dituztela, eta esaten da gartzela bat gartzela barruan da, bizi izan da ari direla. Gero ez dakit nola esan, da orokorrean beraiek daude animatuak, baina baita ere atzo komentatzen genuen ansietate puntu hori, ze errekurtsoak aurkezten ari dira, aste honetan esan digute jarraitu behar zutela gartzelan, eta gu ere ari gara beldurtzen. Bueno, beldur gaude hasieratik, baina esaten dugu honek ez digu erakusten aldaketak daudenik, eta esaten dugu hau nola bukatuko da. Gero beraien bizitza gartzelan, eta pues bueno, beste preso modukoek antolatzen dute beraien bizitza, irakurmenaren bitartez ari dira beraien buruak pixka bat kokatzen, ze ikusten dute ze zaila den beste pertsonekin gauzak arruntak eta zentzunezko gauzak hitz egitea, eta orduan irakurtzen eta idazten eta kirola egiten, horrela ari dira pixka bat beraien buruan iparra, ez dakit nola esan, zaintzen. Eta nola gauden gu? Gu baditugu egun onak eta egun txarrak beraiek bezalako. Baditugu onak, nun esaten dugun badaukagu kriston elkartasuna, eta denon artean zedo zer lortu behar dugu, eta handik atera behar ditugu, eta hau konpondu behar da. Eta beste egunak, nun esaten dugu Guardia Zibila eta Audientzia Nazionalarekin topo egin dugu, beraien kriston boterea daukate, ez dakigu atzean zer dagoen, eta hain galdutak eta indefentsoak sentitzen gara, ze egun txarroietan larritzen gara eta sufritzen dugu pilo bat. Hori da gure egoera.